Josomari ugaldeanaz, makina zemingu, da, bueno, dator orkestera, liburu hau, Euskal Toponimia munduan, zango duzu, zelako izena, ez da? Zelako ausarta, ez? Ba, bueno, a ber, zuek ikusiko duzu eta gero, a ber, ze iritzi dago zuen. Ia, neure modun pentsetan duzuen edo ez. Ez? Bueno, hau da, portalia, da, zikonaz, ze liburu hau dator, interneten indako, bueno, Google Mapsez eta gero beste datuazekin, egindako biher batetik, ez da? Da, bueno, hau daukezue interneten bebai, hau da web horixe, Euskal Toponimia munduan, Euskal Sustratua WordPress, hau daukezue menua, ez da? Filosofia nondi dator kontu hau, ez da? Olako gauza potolo bat esateko, zelan nondina dator hau. Ba, bueno, nik ez dauket antropologian adarretako ikasketak ez dauket. Ni hasi nintzen, Theo Beneman, hizkuntzalari alemaniarra irakurritxe lehenengoz frantzin bizi nintzela, bere proposamena, bere teoria da, arek esaten dago, Alpetatik eta Pirinioetatik iparralderantz, euskeraz egiten zala, ezta? Eta hori da Euskal Sustratua. Eta oinarritzen da, beste gauza batzuen arti, baina bera hizkuntzalari xedanez, toponimia, ezta? Euskal toponimuek dizela, ondino hor mantentzen dizenak, Europa aldien, ezta? Bueno, ni berari irakurritxe, hasi nintzen saltoka beste beste autoretik autorera, ezta? Da, hoxe dago zuen hor sustratue, toponimia, bueno, ez dago, bueno, garrantzitsue da, kaoin arte, zera, zeni, hasi nintzen nirenan, Theo Benemanegaz, ni egon nintzen guztire, 11 bat urte edo, frantzin eta alemani bizizeten. Da, Euskal Herrire etorti erabakine banien, etorri nintzen zuzen euskera eta toponimia aztertzera. Euskera jaso, pertsona heldue, pertsona nausixe, eta toponimia aztertu. Eta pertsona bat, referente bat enitzako horretarako izen zen, eta da, Juan Martín Elezpuru, men Euskaldunera, ez? Eta, bueno, hor, gero, beste autore batzuei irakurritxe eta hori, jantzinaz, ez da? Esan nahi du. Baina, bueno, hori nahi neban azpimarratu. Eta, gero, garrantzitzu izan zen, karo, oin arte, jenti ibilida, edo, bueno, autore asko ibilidiz, toponimo, artxibuetara junbider, eta zera, ez da? Baina, tresna, nik toponeban, tresna garrantzitzu izan zen Google Maps. Zer da Google Maps? Google Maps da mundu mailako datu base bat. Datu base toponimiko bat. Sartzen zara Google Mapsen, sartzen bazara Alemanian, dagozu Alemaniako leku izenak. Eta bardin edozein lekutako izenak. Horren, nik zelan zailkatu dut, kontu da, nire proposamena da, Euskal Herriko toponimoak hartute, kanpoko toponimoekin alderatute, zenbateko antzekotasune dauken, ez da? Gero ikusiko duzu, zelako toponimoak agertzen dizen kanpoek. Baina, bueno, nik ikusitxe amengo toponimoek eta kanpokuek euren antzekotasune edo bardintasune hasi nintzen zailkatzen, ez? Eta 5 taldetan zailkatu neben. Botanika, edo fitonimia esaten dena onomastika, hori da landara izenak, ez da? Landara edo arbola izenak. Artie, gurbitze, agine, aritza, lizarra, hori da talde bat. Gero beste talde bat, nik eritzen dut lurrarekiko lotura, edo naturan dagoesan izenak eta eraldatu barik dagoesenak. Osea, euren izen arrunta mantentzen dabe. Adibidez,
Amile edo Basue edo Mendi dalako izenak. Gero beste talde bat, Euskaldunek eraldatzen da benien, izen bat, berak eraldatutako zer bada, izen hori talde honetan. Adibidez, bolu, errotie da, edo korta, edo hola, ferreria, horrek nik beste talde batean sartu da. Gero beste bat, deskribatzaldiek, gure euskeran dago esan izenak, izen onduek edo izen lagunek. Edo zein euskaldunek ulertzen dago alde, edo gain, edo goi, edo sakona, edo zabala, ez dago, azaldu biharek, euskaldun bati zer dan zabala, ez da? Ulertzen da. Hori, horako toponimuek, eta asko dauz, beste talde batek. Da, azkenengo taldiena, gorputz atalak, edo zatixek, ez da? Gorputz zatixek. Euskaldunek, bere euskal kultura barruen dauz hartute, natura deskribatzeko, eta ez bakarrik natura deskribatzeko, etxe bat deskribatzeko bai, edo arbola bat deskribatzeko bai, gorputze zatixek erabiltzen dauz. Buru da goiko aldie, gibela da atzeko aldie, bizkarra, eta lepue, eta barnie, eta hola, ez da? Horbe agertzen diez izen batzuk, ez? Hortik zigar. Bueno, eta gero, indotena da, segun ikusitxe toponimoan garbitxasune, kopurue eta distantzia, indot, azpimarra garrisinak edo arre garrisinak talditan sartu, ez da? Sonaldetan. Da horra agertzen diez, Norvegia, edo India, edo Kanada, edo Mali, edo lakotxe taldiek, ez da? Eta gero doz, hor, beste liburuen eta interneten badakozue, gehigarrixetan, hizkuntzei buruzko hausnarketa edo konparaketa bat, adibidez, euskera eta bretoieraren antzekotasunek, gero herriak, mendiak eta osoak hori da, harrigarrixe da, baina agertzen diez, hainbat leku izen, hemen Euskal Herrixen dagoen izenen bardinak, Anboto edo Zumaia, agertzen da, gero ikusiko zu, ez da? Eta gero, artxiboak, ze lagin erabilidot Euskal Autonomia Erkidegoko datu basea, lagin moduan, konparatzeko, oinarritzat hartuak, besteekin konparatzeko, ez da? Gero ondorio batzuk, ze bibliografia erabeten da, harremanetarako zera. Eta, sartuko bat, toponimia. Hau da, adibidez, Amillaga, hemen Lumon dauena. Karnika Lumon, Amillaga Basarrixe. Lumokuek esan zen duzu. Amillegi bat dago. Ez, hori da. Amillaga Basarrixe ikusi baino ez da, ulertzeko, amildu da jauzi, edo erori, ikusi baino ez da, ulertzeko Amillaga zer da, ez da? Hori da. Hori da bartute, ikusi izen bat amil dago esan, hemen EAN, ez da? Jauzia. Bai. Da, bueno, Gurbitz, adibidez, Gurbitze Madroño da. Gurgusie. Gurgusie, amen. Gurgusie? Lumoa, Gurgusie, bitxo. Madroño. Madrilen ez dakitzen. Madrilen Madroño. Madrileko zera da, Elosogel Madroño. Elosogel Madroño. Bai. Bitxo, hor dako zuen Bulgarian Gurbiste. Bai. Nik jungonaz zera, Bai. Zuek zera. Gurbintzi Ukranian, ikusten duzu, ez da? Ikusten da? Ondo irakurtzen da hortik? Bai, ez da? Tamaino aldetik edo jakitzeko. Hemen koloreetan, hiru koloretan egin dut interneteko. Gorrixe da, antzekotasunan, semaforo baten moduen, semaforo koloriek hartu dut. Gorrixe, izango litzake, justo, ez da? Antzekotasuna nabil, konparetan, kanpoko izenak eta hemengoe. Horixe da, nahikue, eta berdien da, antzekotasun edarra. Ez? Hemen dago beste gurbitze bat, Polonian, Erromanian, gurbesti.
hori, eurek esplikatuko bezala, gurpe dagozu Suedian bi. Gurpitxek Austrian, eta gurpa Indian. Horrek frantzikuek garbi-garbixe diez, legurbi, garbi-garbixe. Bitxu hor Alemanian dagozuek gurbitz. Leku izena diez, eta ez diez hotel izenak edo zerak, alegin dunaz, batzutan agertzen diez, enpresa bateko izenak edo zera, ez. Toponimuak, leku izenak. Toki horretan agertzen dira gurbien. Karo, hori da... En askun ondino, baina, karo, hori izango litzake, izena hor da. Izena hor da. Gurbe Suitzan, gurbesti, honek Norvegia, gurba barri, eta hori da mapak hartzen daben itxura, ezta? Hori gurbitze. Aritze. Aritze asko agertzen da. Da hemen, aritzaz lehiote alemanak esaten dabe, gure moduen, hemen, markinaldin eta hemen holan esango da, aitxe arboli esaten da, aitxe. Atxa be bai, Durangaldin gure etxek esaten dago, atxa. Garrikan be bai, atxa edo aitxe. Aritza bai, da alemanak esaten dabe, aixe. Aixe. Hori antzekotasun bat. Eta gero erakutsiko zuet, gero ikusiko zue, Norvegian eta Dinamarkan zenbat arestien agertzen dizen. Barri da. Gero ikusiko zue, eurek ze esaten daben da nitzako zer da. Gero, ez dut esan, baina, hor, 5 hizkuntzatan definitxe dauket, zera, euskeraz eta gero gazteleraz, frantzesez, ingelesez eta alemanez. Da adibidiek be bai, arizbakar, arizpe, ariztia, ikusteko amengo adibidiek, ezta? Aritze, italian dugu zuen, pergatu. Aritzo. Aritzo. Hori be uste bat dutela. Hori indiakue, baina beste bat italian aretxi, honek aretxeta eta hori frantzina asko agertzen da. Frantzikue, behitxu biere besta. Hor, italian, bitxu aritxia eta ariz Kanadan, arixi, aritzano, honek bitxu indian zelako arizol, kuriosu da ez da. Arixia, Txinan, arixon, honek Libanon daz, Harisa. Atxegaz, atxe edo atxe barik aldatzen da, baina hemen badauz olako izenak. Atxegaz, baina badauz. Hori Namibian, Suitzan, Arizdo, Portugal, Arezzo, lan esan duzune Arezzo, Italian hortxe duguzu. Arezzo. Harrisberg, gainera. Berg mendizia da alemanez. Asko agertzen da Berg. Eta estatu batuetan Harrisburg. Hor zentrala bat. Harrisburg. Da Arispeko, hor dako zuen frantzin beste bat. Harrisen. Da bitxu, hau, Norvegian dago esan, ni Oslokue, gero irakutsiko zuet, Harestien, zenbat harestien agertzen dizen, atxegaz, Dinamarkan bebai. Nani da zer da en hori, azkena zer da? En da artikuluen. Bai. Eta ze esan gura? Eurentzako, ontxe eradutziko. Hemen Tunisia, Harisa. Aresa, Polonian bebai, Aresi Estonian, Arexon, antzeko tasunen nabil nortzen, ez nazon denio Polonian egon, baina antzeko tasunen. Arex bitxu, Armenian, Azerbaijanen eta Nepalen, Arex. Eta Arexi, Georgian, Arexi. Antzeko tasunen behitzen bada, Arexia, Arexe, Ariz, Kazakistanen, zenbat Ariz ez da? Edo Arexi... Bitxu, hau Kanadan da, Arista Zabal.
Zuzenidadea bertako gente. Hori, karo, kasu horretan, isileke modernu edela, ezta? Ez sarramareke modernu. Bai, hori da. Hau da, Aixe, lehen esan dugune, hor Suitza Alemania inguruen agatzen dizen Aixe zerak. Hemen bebai, honen beste adibide batzuk, Luxemburgo eta, bueno, Aixe. Da, hau da, lehen esan nahi nebana. Hau da, Osloko kale baten, hartuteko jarestien kalie, ez da? Da, eurentzako jare da erbixe. Wild rabbit. Esti, eta esti da bidezka edo paz. Eta en artikuluen. Orduan, horrela txikin dabe hori irudixo, eurentzako, bada, da, bueno, nitzako ez duke, zentzunik, baina. Orduan kasuetan, ares hori erbia da. Eurentzako bai, jare. Bai, hori da, inglesen moduen bai. Jare. Ez da barki erlazio hori aretzagaz, gure aretzagaz. Ez da barki erlazio. Baina, nire galderi da, ze zentzun dauke, zuke kale bati edo leku bati olako animalizio baten izena ipintxie, animalizio hori sekulo espada hau leku horretan. Ez? Zuk pentsau agur bat. Zelan ipiniko tzezu, nun izango da ba, bueno, ez dakit. Da gero ikusitxean zelako aretsa, haitze zenbat erabiltzen daben eta zera, bai, bikinguen barkuek eta jotu mazari museora eta zenbat erabiltzen daben eta, bueno, hau da, nire proposamena da. Nitzako, hau, arestien hori, eurek esaten da gainera, etxe barri bizela eta, baina, bueno, ez dakit. Gaurko hizkuntzan, Zer da euskatzen dabe? Jarestien. Jarestien. Baina aretza, zeran izaten dute eurek gaur? Aretsa, Aixe. Alemanez. Aixe bada aretza. Bo, Aixe, Norvegian justo ez dakit, Danimarkan edo. Baina alemanez Aixe da, Aixe. Ni Aixe. Ba, bueno, nik, bueno, ez dakit. Hori, benetan, gainera, eurentzako be, jarestien da, eurek esaten dabe, en artikulu edala. En kentzen badozu, aresti gelditzen da. Ez dakit. Kasualidade handixe da, ez da? Horma, hau be, beste toponimo bat, zera. Hormie, pareta da, baina gero izotza be bai. Hemen dauket adibide bat, gero beste erretrato bat irakurtzen dut, bueno, zera, horma, hau hasi nintzen, horre Galesen, Gales iparraldien dau zer bat, olako mina batzuk museoak gero ikusiko zuen sarrerie, da dauka izena Great Orm. Da horren azalpena, triptiko baten agertzen zen, azalpen etimologikoa, esate ban, zala, amendako zuen inglesez, The Great Serpent, edo Serpent, ez? Horma heba, baina eurek itzultzen da, horma sugea da Norvegieraz, dagoen eurentzako da suge handixe, ez da? Xengo netzake, Great Orm. Great badakigu handixe dela, hor da hor zer dan, ez da? Eren sugea. Sugea. Bai, sugea, bai. Edo eren sugea. Eren sugea, edo. Antizago. Bai. Eurentzako hori da. Ba, bueno, nintzako horma itxura gehia dauke, ikusitxe gainera zer da, ba, bueno, ixileik, ez dakit, nire proposamen. Bueno, eta gero, ez dut esan, hemen zelako, bueno, gero ikusiko zuen, zelako zenbat horma agertzen diezen Norvegia. Da, hoxe da, hori mina hori, Great Orm. Oindala lau mila urteko da museo moduen, museo bada, eta zera, zabali dau, eta ikusten da, zelan lehen atateren minera da, ez da. Museo moduen da ipirtzen, ez dut, uste dut Europako handixena dela. Hola, museo zabal bat, minak izendakua, eta, bueno. Eta horma handi bat agertzen da. Horma dauka izena, bera, zelan esango zut, muturrek, lurran muturrek, Great Orm dauka izena. Da, bueno, hormagaz, hor dauko zuez batzuk,
hor Afrika aldien, Argelian da Marokon eta, hor Malingen, Lago del Orma, Italian, da gero Orma azgun hori Kantabrian dauzu, baina, bueno, hor puntatik Pakistanen eta Ormea, beste bat Italian, Ormele, Greitor, Orma, Iranen, hor Finlandian be Orma, baina, bueno, Ormaxenik Georgian, Ormani, Ormok, hor Irlandan, Orma Park, adibidez, Irlandan bera. Ormos, Grezian, hartzen da pilo bat, Sirian Orman. Gero beste bitxu Bosnian be bai, Romanian, Orman. Eta gero gehixen netoko honek Kanadako ediez, Lac de l'Or, ze Kanadan milio bat... Kanadan dauz milio bat laku. Da, hemen txedeko zuen Norvegian, bitxu, Orma Bakola, Orma Baken, Orma Ola. Pilo bat, Ez bat ez bi. Eta Frantzian, ene kenduta, Ormandi bat agatuten dago, parajean indigenetarikoa, Ormandiak. Ene kenduta, Honek Ormak. Lur, haue politxe da, ze haue ez dago asaldu biharrik. Euskaldun bati, lur zer dan, ez dago asaldu biharrik. Ba hor, bitxu, hemen Italian adibidez, bitxu zenbat lur agertzen dizen, ez da? Lura, lure, lurizia. Hane, Bretania handian lurgan. Eta toponim hori, horre, Google Maps, toponim hori topaten baduzu lurgan, jakizek ze formadiko horrek ikusteko, ia zeu zen Google Earthen dago. Bai, hoxea, Google Earthen, hori da, Google Earthen ikusten da, bai, Google Earthegaz. Bai, gero nahi gozu Google Earth badauket hemen, badauket Google Earthegaz egin debe, bai, hori be politxe da. Bitxu Norvegian be, artikulu ekentzen motzeu, lur. Lurenberg, Finlandia. Berg, esan dugu lurreke, Suedian, bitxu, Irlandan zemat lur, ez da? Lurraga. Lurraga. Lurraga, eta hiru gainera. Gainera dauz, county desberdinetan, County hori eskualde desberdinetan. Horrek ez duzu, ipini duzu eskualdeak, eta Frantzian zergatik duzu ipini eskualdeak. Jakiteko nungoa diren izenak. Bai, bueno, kode postala edo zozer ipini dut, bai. Bueno, eske da... Bukatzeko... Bai, bueno, eske Frantzini be ez dut horrako garrantzirik egon. Bai, badauke, baina eske hain da argixe, hain da... Osea, bestiek ikusitxe, bestietara kun, ez da? Bestietara noia. Lur, Australia, bueno, honek... Indian, entzau, lura, lurena, Suedian, lur, Norvegia, marero, lur, lure, hau gutxu lur-ek, ez da? Alemania. Austrian, Suitzan, zemak lur, lurbek. Adibidez hau, lurbek, alemanez dakizenak, bek bidie da. Kentzen dozu bek, eta lur gelditzen da. Eske, bueno, garbi-garbi da. Lurrezko bidea. Bai, lur, bidie, lur izena eta gero bidie. Eurek ez dakiz ezertan lur hori. Baldin badauke bidea, lur... Karo, ez dakiz, oin arte, eske, antza ez, ze bene manifestau ezer idatzi lurren gainean, beste izen batzuk bai, baina lur adibidez, ez dut inon ikusi, inor ibilidanik. Da bitxu zelako argixe dan, ez da? Bai beste gana.
asko gara, Asko, bai, asko, Gero honepe bai Indian, bitxo hau lurpurua. Burua, bueno, eske Indiakoa berezitxe da, Gero India da geixen nabarmentzen dana, ikusiko duzu. Sardiniatan bebai ikusi duzu? Sardinian gauza batzuk agertzen diez, bai. Baina horretan Juan Martinekin dago, sakondu dago, bai. Juan Martine sartu da, barro-barroraino, bitxo Albanian, bai, apurtxu bat. Kortak, hau be, korta, mendiko korta basuek, hori da, horrek biribilek, eske batzuk... Zelak, hori da. Zelak edo saroie bai, esaterago. Saroie gipuzkoan. Bai. Ba, korta, da, gero beste esan nahi bat bai, ze korta bai, bada mina a cielo abierto. Kantera. Ez korta. Da nik hor proposamena botatot, korta esaten dana erderaz, una korta. Amene, la korta de Bodoguai, ekute masa Gaiartara, hor museo da. Eta handau gozu onduen, korta. Ba, handau, la korta de Bodoguai. Ba, da zer da korta bat. Ba, oza, zer da, una korta minera. Oza, da, biribil bat, biribil handi bat, ez dira zan mina bierta, da kantera. Korta. Es una korta. Mina da Ustiatzeko leku bat. Nire proposamena da, korta hartu da bela, ze korta nitzako, hor, basaretxarekin eta zera, nire proposamena da, neurri badala. Eta las kortas mineras, horrek biribilek, aprobetxeu dabe korta, kortak eitxiz egin moduen hori neurri xoi. Arbolak erreta. Bai, eta zera, ganau ehazteko, hori biribilek, baina hori neurri xoi. Erabili ben gero, horretxek minen zulue eitzeko. Hori da nire konklusio bat. Baina, bueno, honako zer bat da. Hori da un zel. Eundaka da zorrelaka. Bai, hemen ingurun gainera, hemen edarrak. Ondino, kortarrez eta guzti. Navarrezetik musikera edo garnikera, ja. Bai. Honek, bai. Rementeria da, hemen bizitzak egu bat egon zen, hemen harrietan eta itzelak, ikusgarrezek, zera, kortarrezek eta zera, ikusgarrezek honetan. Hori niezako da ustiatzeko leku bat. Bai, hori da. Lehenengo ganauaz, da gero, arbolak eta zera, baina... Sarrenak izango ziren kortazar. Kortazar, karo. Sarrenak. Bai. Gero horrek ego zen erreka inguruetan, lur honenetan. Eta gero, korta berriak gaur egun dauz mendietan, hango zen. Bai. Horrez diez, gero beste izen batzuk hartu dauz, korta bakotxak hartu dauz. Eta gero, baserri batzuk agertutzen dira, hiru zel artien geratzen da korta bitarte. Korta bitarte, bai. Baserri txue dauz, korta bitarte golako lekoetan. Bai. Eta dur bitxi-bitxire. Bai, baina kontu eda, ondino, guk ulertzen dugule, korti ezer dan, batez be bizkaixen gelditzu da, korta izena. Ikuiluek ikuskun, baina... Kortan da, basarriko kortiek, baina kortabasue, bai. Horti dator. Kortabasotik, gero basarri barroen gelditzu da, kortiek. Aberiak bertan sartzeko. Bai, hori da. Ikuskun zarobea, zarobea, bai. Damen korta, eratu zen, kanpukoa eta barrukoa. Bai, hau da, kortatxupe, hau da, markinen larrozkainan. Ez, ondi ikusten da ondino beribile. Da hemen dago zu ez, hango korta batzuk. Baino korta, dango korta, kortatxupe eta kortaza. Eta gero, olak, imintxola eta gorostola, ola batzupe korta diez. Korta edo zel. Bai, hori hola batzuk izaten diez. Hor nahiko nahazte da. Bai, aiziolak edo lakoa. Bueno, hasiko zerekin, bidaia toponimikoa, Finlandia, honek ez diez nahi argizek, korta eta gero bigarren osage bat dauke, za? Kortia, Indian, hau, Ginea agertzen da nien, Ginea Konakri da. Agertzen diez politxek,
Da, harri-garri zen hemen kortakin da, hau, Gortagani zer da? Euskaldun batentzat? Adarra joti, ba Irlandan dauz, Da Irlandan dauz pilo bat. Bitxu zenbat gorta agertuko dizen, Eta forma desberdinek, gortagila, bueno, hemen, bai? Bai, hoxe. Gortagola, gortaran, hor Polonia, bitxu, hor lehen esate egiten zela, Granada dagozu korta. Baina ze korta da hori, korta minera nintzako. Osa, ja modernue, azkenengo zera, erabilpena edo zera. Hor Italian beba dauz, kortak pilo bat. Malagan eta La Korta. Hueskan normala. Hueskan normala egotia. Hueskan bai. Norvegian, korta, garbi xe, ibili bat. Eta korta. Hor Kroatzian apur bat, gero Irlandan barrero. Gortanani, gorta... Gortatxu, hau lehenengue. Hori gortatxu edo irakorten da, ez da? Gortaderri, gortadikan, gortaderri, gortaderra, gortadalaun. Bitxo, gortagani barriro. Beti, honek galu egin daz. Baina beste zer baten egon, beste kanti baten. Baina bitxu zelan, hemen, asaldi motzuet, hemengo arazoe zein da. Hemengo arazoe da, zibilina zor galdetzen, ez da? Da, Irlandako, toponimiako, hango toponimoen ardura daunekin. Da, Irlandez batea zegoen nintzen, arek esaten dau. Karo, hau da bidatzitxe inglesez. Baina eurek, adibidez, gortagani idatzi barik, idazten dabe, gort, gani edo alako beste zeuza. Galikos. Hori da, gailikos. Gort. Gort, eurentzako gort da, ez da gorta. Hori zua da, sarna, galiko. Da, bueno, ez dakit, baina nik, ez dakit. Bentzat, kasualidea ondixe da. Kasualidea asko diez. Gortia, bezia, bitxu, Errusian bai korta bat, Da, honek Indian. Indiako punta, Estatu bakotxie, Rajasthan, Maharashtra, bost, gorta bebai, Chhattisgarh. Hordaz, maixan gainien. Ez da berrizie korta edo gorta bakarrik izatie Bizkaizen. Zelan, pakatu? Bakarrik izatie Bizkaizen, Bai. korta edo korta hori. Ez da la kasualidadea? Ez, da ez, Gipuzkoan edo... Ja, zarrena amengu ez da, arkaikuena. Arkaikuena ez dakit, baina bakarra gen Bizkaizen. Bai, bakarrik amen. Bai, bakarrik amen. Hola mantendu da? Da, honek... Ez da, Bitxo, hau be, ez que, claro, ingelesez, nik ez dakit ingelesez edo zelan egon da, baina gorta huei, hauei izan dike, baina huei bide da. Bueno, segun zelan gozten dozun, ez da? Hortxe da kontuen. Zer, euskerak emoten da hori argitxasun hori, ez da? Zelan irakurri, izena. Gainiko zuen zaten da, Ba hori zengo zen, gort, hauei edo ez dakit zer. Ez dakit, ondo zelan, hori ingeles ez dago. Arazu hortxe da, baina gortakoan, gortagarri. Da honek suitzan bebai, pentsau, kortatxia eta kortapilo bat. Hor jeiran daukuzue kortaz. Da, bueno, horta daukuzue, apur bat olako analizi bat. Olak, hau beste nik geixen garatu gotena, toponimo... Ur baino gehiago. Ba, ur ez dut, sartu, uri bai landu dut. Uri, baina ez hidronimo moduen. Hori, iri moduen. Guk urizar eta uribe, eta uriguen eta uri arte, hori haulestin dauz hiru baserri. Uriguen, uri arte eta uri barren. Etxe bizitza.
etxe bizitza. Ez dauke hidronimo, igual hidronimiat, osea... Baserriz ere txiste bada. Baina, Uri, hor dago Suitzako kanton de Uri, eta Norvegien dagoizuz Uri pilo bat. Bueno, hemen, nik hau proposamena dator, gehien bat burdinola moduen. Nik lotzen dut burdina edo metalen historia ez. Da hori, ikusiko duzu ezen bat hola gartzen dizen, Ezinek ezin izte. Bueno, hemen, bestera batera salduko zuen, baina, honek indien daz. Baina, hemengo olak, izan aurretik, izan ziren etxolak edo. Etxin moduen, txabolak, ez da? Hori ipinio lehene, hola txabola, ez da? Kabaina edo zera, Da gero, egurre bai izaten da, hola, holzati bat. Hori bai, erabiltzen da. Bizkizien bai. Barriro. Baina, ni hemen altor, loturi egiten dut nik, metalen, burdini bai, baina metalen historia. Zarenak izango ziren aize olak. Horrek mendikuek, Da nik, gainera eske horretan gabiz. Hori da. Ni horretan eginaz, Xabier, liburuan Xabier Oru Etxebarria, ez ezautzen duzuen, horregaz eginaz lantzen karabi zuru, horrek dauke proposamen bat. Horrek karabixak izan aurretik, kari eitxeko, lantzeko zirela. Horako 6 metroko sakonera handixe dira. Hori da. Eta nik horregaz lotute lantzen dut proposamena. Horrekolak burdina edo metalen historia. Honek indiakuek, oletxa eta olak, bitxu olaberi. Olabali eta... Aharra joti zelek edalaz, horrek greziak. Hori izpio gutzuek. Da hasinaz, horrek idatzi zidan baina. Hor baitzetako hola, Benito Lertxundik iban famosuen. Bere kantiaz, ez da? Hor burdini ere da. Osa, hola bat zan, burdinola bat zan, baina burdinola bat zan. Frantzire, gute mazari, hau oleta Korsikan dago zuen. Eta inguruen dauz, minak. Olet, hau dugu Perpignanen, Katalunia iparraldien. Eta oleta moduen agertzen da, 9. mendetik. Horrek ez deko zelantzarik. Hori da. Katalanen iparraldien badao, ez deko zelantzarik. Zalantza igual egon leike, beste... adibidez, honegaz ia zalantza irauen edo ez. Hungarian, Olaztz. Da hau Polonian, Olesnika eta Otola. Eta inguruen dauz, hainbat... Eta Txekian Olesko. Txekian Olesko. Eta... Oletxo, Indian, dago zue, lotute doie, amoretxe dano, ez da? Oladia eta Olagolan da. Gero beste leku bat da, Kanada. Kanada da eskualde bi, provintzia bi, Quebecen dago zue Lac Olea, Lac Oleaz, Lac Ola. Bertako jentia, dagoen. Bai. Otxela. Da gero Ontario bai, Ola Lake eta olakoek. Da gero Norvegia eta hor, hemen dago zuen Norvegian, Ola pilo bat, Ola Baken eta Oreola, hau Oda, Ola Gane, Ola Ogane, Ola Berg. Norvegian dauz Ola pilo bat, da Alemanak Bigarren Gerra Mundialean egun ziren, Suedia eta Norvegia bat zan, da han ibili ziren burdinian atzatik, beti danik eta hor
Sami hango Errazeko. arepe beti biliri ez burdiniaz eta zera. Orduan, aspaldiko kontu da eta orduan nik ez dakit. Baina, bentzat, proposamena hor dago. Txiki-txua, dira samiak. Samiak, ez da? Bai. Baina, kontu da, zer gantzik horren beste gola. Hoxe da galderi, ez da? Pregunti hoxe da. Olabarri beko, azarri bat. Gero, a ber, gain zabal eta zera. A ber, ikustu, Italien bitxua. Gaino, gaina, gainatzo, Austrian eta Alemanian. Zun gain eta, eure gein izan nabe, baina gain edo gein. Zenbat, Gaini Italian, Gainberg. Berg beti agertzen da, Gainberg, baizan oso, gain mendi edo. Arrebe zitu, baina. Frantzin lehen esan duzune, hor agertzen diez, opiniot kode postala. Gainak eta ganaz. Norvegian, hor gan eta gandal, dale zera da, bailari edo. Bitxu, Hungarian gana, bitxu honek hiru adibidiek zelako zera dizen, ezta? Hungarian, Italian eta Alemanian. Gana berg, eta bardin idazten da, eta hiru leku desberdinetan. India bai, horre Gandia eta Gania, Ganei. Suedian Ganepek. Honek Afrikan, Gani, Gane, Eslovakian, Gani, Polonian. Bitxu, Suitzan be, zelako barrixe da, ez da? Gane, Gana, Gane. Se pentsa moten da bentzat, ez da? Se pentsa. Atletikoko azken fitxaketa Ganea. Bai. Erromanian, erromanua da, ez da? Ganekoa, kontazurikoa da. Bitxu, oin ikusiko zuen, zera, Tibeten, hau beste gauza harrigarrixe. Tibet, Txina, gaur ego, baina Tibet. Bitxu, Ganian, Gana, zenbat. Ganeka eta Gania, gauza batzuk, ni gero, ez dakit zelan, eure zelan irakurriko dauen edo zein dauen, baina ez da kasualidade. Ganiku, Gana, Gaina, Gainku, gauza batzuk. Dana beti betekoak? Bai. Txina piniot beti, baina da holan jaso dutelako, baina Tibet da, Gixen bat Tibeten daz. Osa, Himalaian beste aldien, Indian dauz asko, eta gero beste aldien Tibeten daz. Bai, isengo da, bai, iseniko da. Tibeten da, bai. Honek Kanadan, Lagan eta honek, bero azpikue Gaindorf, Dorf errixe da. Orduen, Dorf kentzen moduzu, gain gelitzen da. Indiako honepe, Gana, Gaini, hau honek frantzin bitxu Gane, Legane, artikulo eta guztiz, da? Goi, frantzin, Italien hor goitxo, Brasilien da, honek gora eta horren beste batzu dauz, Goimunda, Goimundi, Goixe, frantzin, honek frantziko diez danak. Bitxu hau, adibidez, Bretaña handiko erresumo batufuek, Goitzak. Ez Goitzak, kentzen baduzu, aldiek kentzen baduzu, goiko zera, ez da? Goiko aldie, goidut. Goiko basue, ez da? Iselike. Indian goizi, Nepalen, gero Gorana eta holakuek. Honek Japonen, honek hau interesgarria da. Goi, Goreixa, Gora eta gero pedau beste bat. Kroazian, Gorixan, Goritzia, Italian. Gora, bai. Gora be bai. Gora gartzen da.
Gorei, pentsau, Irlanda, igual lehenek ez da izan irakuriko da, baina Gorei Hill, bitxu, Gorei Hill mendixe da. Erromanian, Goiesti, Goizea, Polonian, Brasilen honek. State of Goiás. Estado de Goiás. Goia. Artista. Korazean dauz, erreka guztiz egia erreka. Reka. Erreka zaba, erreka da nuen. Abitxo ez du jakin hori. Bai. Abitxo. Normala da hemen jartzie artikulu horretik. Erreka izatea. Bai. Dana di erreka. Bitxo hau, Krasnodar da Rusian, Goitx. Legoie, hone frantziko dietanak. Lagoitxie da Legoi. Hori frantziko eta ez da, ziparraldien, Beti Euskal Herritxik kanpora. Goie, hau Errusia, hau Txetxenian dago, Goiti. Txetxenia dago, Goiti. Txetxenia be, euskera eta Kaukasoko hizkuntzen arteko lotura, hori beti entzun da, agertzen diez toponimo batzuk. Hau garbixe da, Goiti. Goize edo zera Iranen. Eta hau, Txina, Tibetekoe politxera, Guna edo Gunian. Gunie azkena da, euskeraz. Gunian, Guni, gero Goiesti Erromanian, ez da? Goixi, hau Japonian da, Goixi. Japonen behartzen dizu oso batzuk. Sakona, hau be, euskeraz, dakixenak, sakona badak izan, ez da? Dekordie. Ikusiko zuen, zenbat sakona hartzen duzen. Hone, frantzikuek, sakone... Sakoneta behar guztien dugu zuen, sakoneta. Sakoneta, basarri zetan. Hau Polonian da, zakon. Toki kastikoetan. Kastikoetan. Ze hor, koazue dago barruen, batxoetan apuntatzen da, kakanien, eta koazue, gurean, sakoneta da. Finlandian, bueno, nahiko honak, ez da? Bai. Hau, Sakona. sakona oso osoi. Sakona, sakonia, sakon. Da ez hor bakarrik. Hau italian sakon, sakone, Errusian bai sakoni, azkena, Hungarian zakon, beste, beti errepublika desberdinetan, Errusiakoek eta errepetitzen dizenien sakoni eta honek, leku Tartasia da beste leku baten. Afrikan, hau Ginea Konakri da, sakona. Italian sakona, gero sagona, Xileike, G eta K, antzerako da. Sakon, honek Tibeten. Sakon. Hauxe da, nitzako politxenetarikoa. Ikusiko zema zabal agertzen den hortik. Zema kasualidade. India gazazetxe. Zabale, horrega bakarrik ikusten da, apur bat, ez da? Ze, claro, ikusten baduzu, zabal ikusten da, zabal pur, ez da? Eta, claro, zabale eta zera. Zabale musiken dugu. Zabale, ez da? Zer gero. Zabalos frantzin. Bitxo gana danok India. Zabalkana. Bueno, hau Iranen da, zabalan. Baina, zenbat forma ezberdin, ez da? Bitxo hemen zabal. Orixa, hau, estatu hau, harremanetan dago ikesten da bilango Orixa estatu da eta han agertzen da pilo bat. Antzekotasun handiko toponimok agertzen diez. Da, eurekin nabila, apur bat, hango bataz. Baina, zabal agertzen da lanetan, ez? Da beti, errepikaturik ez dago, Hau O da, baina, bueno, gero agertzen da Norvegian bisa. Zabala Joge alturie da. Abitxo, Errusian, Serbian, Bielorusian, Zabalatxie, zenbat, ez, leku desberdintan diez, Ginea Konakri, Zabalia, da Zabalibugu, Mali.
hau Lituania, honek interneten da, nahi bozu espasari efixitan, edo nahi bozu ondo begitxu, handaz. Zabal, Indian, pilo bat. Hau, honetan zalantza dauket, ze zabaue edo esaten dabe, ez dakit, baina leko batzutan, modu, ez dakit, hau ez dakit, baina asko hartzen diez, Polonia. Asko hartzen diez. Da honek, Zabalpur, Zabalo Country, abitxu, ondu V-gaz, ze karo, B edo V-gaz idatzi, da zelan aldatzen dan, Zabalan, Norvegian Zabalen, Zabala, Estonian, Iranen Zabalan montan, zerien aurreko modukua. Zabale, Zabali, Zabala, Indian. Zema forma desberdin, ez da? A, I edo E, baina gauza bat. Norvegian, Finlandia, Frantzin bebai, baina, bueno, da, erresuma batu dut be, Zabal Bek. Bek hori kentzen baduzu, zoza geixeko da Bek. Zabal Berget, hau Norvegiako honek, Berget beste izen batzuekin behartzen da. Orduan, kentzen baduzu, Zabal gelitzen da. Da bardin hemen, Beken agertzen da askotan. Horma Beken, Lur Beken, kentzen baduzu Beken, Zabal gelitzen da. Da, Frantzikue, hori 47 departamentu ez dakiz egin dan, baina hor non baitz, garbi-garbitxe hori bai. Bitxu, Errusian be. Garbi-garbitxe, Zabala. Ez da da beste leku askotan. Kroatzian be bai. Zabali, Itzela da, Bosnia-Herzegovinan, Zabalian, Ukrania, Rusia, Zabalie, Errumanian bebai, Bosnia-Herzegovinan, Zabala, Bulgaria, Grezian, Zabalia, Irlandan, Zabal Park, Alemanian, Zabalik, Montenegro, pentsau, Zabala, Mozambique. Da, bueno, Texasen estatu batuetan, hori barresi xelik, ez da? Baina, ikusten duzu, ez da? Zenba lekutan. Eta izena zelan errepit, oza, kasualidea da. Zulue, hau be, beste toponimo bat asko agertzen dana. Zulu, Norvegian, da Zuluberga, da Zulua, Norvegian, oso-osoek. Honek hau Indian da, Zulu Lake, Sirian bebai. Zuluan, horre Filipinetan daz, horre bizi lehenenguek. Filipinan, Zuluan isla, Zulu, hori bebai. Zuluko. Hau politxe da, Alaskan, Zulua Bay. Zulua Bay. Amerikaz gatxau edaz esilike, hori, ondala 5 urteko, baina aurretik sartzien, baina garbixe da. Tibeten, Zulukuo, Indonesian, Norvegian Zulu, hau Frantziko Zuliak, zain Zuliak. Beste erabatera idatzitxe, baina Tibeten agertzen die, Zulon eta Zula, hone Frantzin. Zulu, Ginea Konakri, barriro. Ginea Konakri agertzen die, gauza politxek. Zulugan, da, bueno, hone Frantzikuek. Da, nik ere, betza, Zulua, bueno, frantzesez idatzitxe da hori. Zulua, Zulu, Kongo bai. Eta enea da, Bai, Zuluek bai.
Gero hor, beste leku batzutan, Italian eta Suitzan. Suitzan Polonia, Portugal, Filipinetan Zuluko itxasoa, Zululu. Darek, basarri bideoz, hor, markinaldeko basarri batzuen izena diez. Bai, baina, Zulua txikixetan, osixetan. Bizkarra, hemen gintxe gatzen diez, baina badaz batzuk. Finlandian bizkar, Suedian bizkar, Finlandian bizkar, Frantzian bizkar, baina hemen batzuk bizkarri eta bizkardi gaze. Gaze kalie da, bizkar, Finlandian, bako xe. Bizkardak, bizkarra, badaz batzuk. Gitxi baina badaz. Burue, hau hartzen da pilo bat. Hau leku Afrikan pilo bat. Burua, Norvegianik, Norvegiako harrigarrixe da. Agertzen diez toponimo bitxu. Hau, por ejemplo, nik eroan sekulo esango, ez? Norvegian horako toponimo hain argirik edo hain antzekuek agertzi, ez da? Burua, daukezu bardin idatzitxe. Eta gero, Indiako ebe, bitxu, adibidez hau, Norvegian, Fosen agertzen da beste leko batzutan bai. Unketzen badozu, buru betetzen da. Nahiko simplie da. Indian, burua, Frantzin, Burkina Faso, pentsaba. Buru eta buru. Horako zerak agertzen diez. Gero Libian da hortik eta pilo bat dauz, ezta? Hau, bastakit. Gero, hau horitxe da, buri, Amesbury eta... Barriet. Barriet. Hemen jagozu, nik burua erratzen dut, Burua, Errusian bebai, buria. Buri... Ze... Iparraldien be, uste dut esaten da, ez da? Burian. Zulian, esan da. Gaskoien eragina. Ez dakit, euren hartin be, desberdin da, ez da? Maulen izen edo... Hor beste buru batzuk? Toponimia aldetik hemen buru da muturre. Zabal buru. Bai, etxaburu, esaten da nien, Beti da, muturrekoa. Muturreku edo, bai. Edo goiku edo. Baina, toponimian argite garbixe. Osa, ez bakarrik toponimian. Gero, etxiek, bai, etxaburu, Etxaburu, eta gero beste gauza askotan erabiltzen da. Somalia, betzau, burua. Baldaburu, hor erretratu bat. Gibela, hau elegantia da. Hau politxe da. Eta Gibela herrialdia da, Euskal Herria baino gehiago diez, Suitza. Da, bat basue da, bek bidie. Gibel, da eurekin harremanetan ibilinaz, Eurentzako Gibela da etxe baten goikaldeko... Aki edo. Bai, horako zeo zer. Agi edo... Baina, Seizkuntza, Alemania. Alemania, bai. Geixen bat Alemaniako zerien agertzen diez. Gibelberg eta Gibel, baina gero ikusiko zure zuen bat... Parraldien da, Gibel da atzeko. Atzeko die. Hemen bebai, hemen galdute da geixa, baina toponimia galditu da. Gibelondo eta hemen badago zuen abizenak eta basarri izenak Gibelegaz. Bai, nik egot, escritura batzuten, Gibraltar. Gibraltar? Bai, izan gozan, eta ontsa bertan jarrita, txato jarrita, odio urte. Izan gozan, nire ustez, Gibel harrita edalako. Hori izatu Eta gire bada, hor masara da. Bai. Hemen Eslovakian Gibeli
Da, bestelan ez dago olako, Frantzin be bai, Gibel, da hor kanpuna putxu bat, baina, bueno, Kanadan, Lac Gibel, da gero, a ber, oine, zonaldeka, iparaldeko zesto nahi asko luzetu, A ber, hone diez, pentsau, zera, Norvegia geixen bat, erakutziko zuet, da Finlandia. Finlandian betxo zelako toponimoak hartzen dizen. Otola, Artola, Lepu mentie, Otala mentie, Urkoni mentie. Horra diez Finlandiakoak. Bueno. Eta hau da, zera, Norvegian izen nintzen Oslon eta ero Bergenen. Bergenen, liburutegi baten lagunduzten eta mozten datu base honen kontu egun nintzen eta, karo, nik banek izen aurretik toponimo pilo bat agertzen zirela Ola eta Orma toponimoek, ez da? Karo, eurek Ola edo Ola esamarik Ula esaten dabe. Da nintzen ara liburutegire, eta esan dutzen hori, ez da? Da esazten, nik esan dutzen, bai, eski arazue da Ola barik Ula esaten dozuela, da esazten ez, etorri. Unginen ordenagailu zabaldu bat, da esazten bitxu, hamen dago zuez. Hamen dago zuez, Ola pilo bat. Iratzita. Bai, Orma pilo bat, da gainera fonetika eta dana jasota. Da hoxe da, datu base hori, da eskualde bat, Song of Jordana ditzen da. Da hor, abitxu, hamen dago zuez, gainera hau da fonetika, da hau da O, ez? Orma hola, adibidez. Txiki da, baina ikusteko Norvegian zemat ormabak lur bardin, ez da? Zemat agertzen dizen. Suitza. Hau da beste datu base interesgarri bat. Orsnamen.ch Nik topagoten datu base ikonena. Sartzen dozu Gibel, hau da Suitzako mapa, da agertzen diez, 129 Gibel. Eitzen dozu klik, da agertzen da hor, ze dokumentazio dauen toponimo horren gainien. Arre garrixe da. Benetan, ona. Beste Egizabal, Egiluze eta horre toponimoak, edo Egixe... Izeko zan etxeak, bai, Etxea? Jauregia, jauregia, Egixe, hor, hemen agatzen dira espilo bat. Palazio, etxe denarra. Etxea darako. Atxegaz bai, hemen atxegaz egi iruren. Eta gero beste toponimo bat, Jalde. Ze gero, hor, Gibel esan duten nian, Suitzan agatzen da Gibel Jalde, bai, Gibel Alde. Berritxen agatzen da. Hemen inguruen. Gibel Alde. Hori ikusen eban nien, zane bat, aio zer. Zer da izinek egon. Da, etxe batzuen izena da. Eta alde bakarrik sartzen baduzu, atxegaz, hartzen diez, zazpirion da piku izen. Karo, eureke hau ulertzen da beste goza bat, ez? Gutzako alde dana, zera, ez da? Alde bat, leku bat, ez da? Eurek beste goza bat ulertzen da, baina, Eta harri garrizena India, baina harin jungo naze, luze doi, da geixenak ikusi dugu ez geixenak. Tola eta, Gurbe, agina, agina, tejo, basarri izenak eta, asko da. Hau ikusi dugu, Lizari, Lizarra, Otie, Oteri eta Oteri, te bat eta bi. Pagua, latinetik datorrela esaten dabe jakintzuek, baina fagos, baina ez dakinik. Pago, sagar, sagar toponimoa, zemat agertzen da. Hau kuriosu da. Sagar. Hau bepolitxe da, txaraka. Txaraka da toki berezi bet, Jara. arbora
txikiekin eta bedar politxe, Ba, bedar noratzue xaraka, hemen lugora joatetea da xaraka bat olakoa. ba, hori inen dugu. Eta ez bakari txaraka, txaradia be bai. Ja da, errematie. Hori euskaraz espada, ba, nik ez dakit zer dan euskeri ebez. Txaradi, urkixe, bezalako formak ingaina, urkia. Urkia. Ikutxe egiteko zen, ez da? Elizako euskera da. Urkia, Elizako euskera. Da urki, Sumara. Alkorrok, Alkorroke da, olmo, ez. Olmo. Arrua, hau, arronategi da honek. Bai. Arro. Errekarien, Arrua barrena. Arrua barrena, da arronategi. Bai. Eta zer ikusirik, errekarien. Errekarien arroa. Baina sakoneta da hori, Bai. hori. Arrue zera? Arroa, errekarien. Bai. Sakoneta. Sakona moduen, zulu moduen. Buen kartera duan. Bai. Baina, bueno, hemen mantentzen da. Da guk ere esaten dugune pertsona arrue horti dator. Arroa, Bai. Utzetik edo, hueko, bai. bai. Bitxo, Basoa. hau zelan da, hau nok zelan azaldu leke hau. Basoa, basua. Basoa. Harria. Honek Indiako ediz danak, India eta Pakistan edo han ingurukuek. Koba, putxo bat, agertzen dira, Kobian da, Kobadi, Kobian, Afganistan, Landa, Landagorli, Landola. Landa hori garantzian diateko landa etza. Ze landa hori Europako sarri da. Landa hori agertzen da. Abitxu hau, larra, Larra, bai. baina gero, eske, larra agertzen da. Urbiltzen da, lare ez dakizu, baina eskirin, larra be bai. Da, belarra, barbari, larro, lasa, errekastu, lasa, abizena, lasa, horti datorla uste dut, ezta? Errekastotik, lasur, lura, lehen hau ikusi dugu, lurpurua eta zera, zema lur, ezta? Mendia, hau ez dugu ikusi lehen, bitxo zema mendia agertzen dizen. Da gainera, oso-osoik, mendia. Eske, harri da, Mendi eta mendibari eta mendia, hau begitutxek, mendi. Ero muine, hau elegantia da. Munibe da, bakinako jore gizia, bai. Muni asko agertzen dira. Ja, bai. Mundaka, bai. India. Zen hori bikingo nartara. Dana bikingo mania, ez da? Jau zuria da. Mundra be bai, Mundua, hori be politxe da. Mundala, hau, orgo eta horia, hor bat, horrein zar da, basari bat, maki handien, horrei, osine, potzua, osian, zena, hau zegotia, hau beste osa poli bat da, ondi haren berabiliko zue, unadetan, da, unie, unamunu abizena, da, une, eta gero muine, da, adibidez zerak, munarrexek unadetan, pintzen diez, ez? Guk markinen ondina erabiltzen da,
unaletan. Landare bat dela, Zelan? Landare bat dela. Zelan daitzen da? Nire izena Onandia. Unandia, edo onandia. Onaindia. Bai. Makineko edan izena. Bai. Zeinkeko, gure, ez da? Goiluarkoa? Etxebarrikoa. Bai, Goiluarkoa, bai. Hame bada onandia, bai. Baina unan hori esaten dela landare bat, gamon. Zelan? Gamon erderaz. Gamon. Bai. Gamona una. Bai. Onandia eta unandia, Bai. gauza bat dene. Bai. Da atxizpi hori da landare multzo bat. Una bentzet, eta hori daukazu, une tirator. Une da espazio bat, eta espazio ilune da. Eta digero nun, eta guk esaten dugunen nun eta hori dara be, hortik etorri lekigul, baina da, guk esaten dugu, adibidez, esango zute, june basarri batera, eta zu, harakora juteko bidi ezelan dau, eta ondo, unaletan zuluek, baina bestelan ondo. Hori marki ez dena? Bai. Bai, Marki esaten da. Unaletan, zati batzutan, zulue dauz, baina bestelan ondo. Baina hori garbizena da, esate baterako, ataun. Ataun? Bai. Edo larrun. Bai, larrun da politxe bai. Da Baiona, bera. Ibai une. Horia onartute dau, jente... Une moduen? Bai, une moduen. Da gero ala une, herri euskaldune izan dakoa, Zaragozatik 40 kilometro. Zein, zer herri? Agertzen da botorritaren berunetan, alaun, da euskaldunek, euskaraz egiten zuten. Bai. Alaunen, une hori, ataun da, Bai, kortaun be bai, kortaun eta bada basarri bat. Baina beti atxizkia, Ez, unamundo dagozu. Bai, igual, onandia da. Bai, horra agertzen di espillo bat, Onandia agertzen da nien. Hori, bitxu, oin arte ez da sekula entzun, bitxu biot, hori landariana. Ze Alemanian eta adibidez agertzen diez, una berg, eta une berg pilo bat. Landari da. Bentzat, euskeraz dana, edo izen aldana, hori fijo. Euskeraz ulertzen da. Esan nahi desberdinik, baina euskeraz bentzat, badoke beran esan nahi. Lehen ez dakit agertu duen, une... Zela. Hemen dago zelaia bai agertzen da. Zelaia bai... Zelaia, ez da, bai. Eta, horrek, pasoen ginke, bidie, bolue, hemen, baina, burdixe, bitxu, burdibi. Jastanekoak dire ikitxoak. Zintzok? Ikitxoak, itxan. Nunguek? Jastanekoak. Frontu hau, kode genetiko da. Kortak, lehen ikusi dugu kortak. Beritik... Olak bebai. Jaipurren. Bitxo hau, sala be kortijo edo da. Salaberri eta honek abizenak? Salazar, Salandi. Salkorta, honek, sal hori nik uste dut salaz lotute duela. Salaberri, bai. Sala, ez sala, hau sala da moduen. Etxia. Jauregixe edo, bai, kortijo edo lako zer. Sarobe, bitxu lehen esan dugune, pilo bat agertzen diez. Saroi, saroa, saroie, sarobe, ososoek. Sarola be bai. Sarobe, Pakistanen. Gau solo, solue, sologodia. Solua.
Solabarria. Bai. Eske, hau beste nire asko guztetea dena. Usie, ez dakit hemen ezagutzen duzuen, Usie herri basue da. Usandizaga, edo Usabiaga, Usabi, Usie esan herri basue, hori mogelek idatzitxe duke. Herri basue. Komunala hori da, ejido, bestera bat esateko. Ejido esan duzu? Ejido, bai. Bai. Euskal esan duzu? Usa, Usie. Bai, hori mogelek jasota duke. Usie edo herri basoa. Markinen noin dalak etxi, Gollibarren, alberge bat zabaldu dugu nire lagun batek, da izena ipiritze Usandi. Da, nik esan dutzen, hori izango da seguruena herri basua ondixe. Da, etorri izan zera, hango bat, da ezaban zelan jaubie ezagutzen dugu, da erek ezaban zelan osabiek, jaubie esanak, saldu, eretzian egun horretik, herri basue eguela esate bat, han herri basue eguela. Da, herri basue da, da, bitxu, Usia, Alfonso Usia, horti dator, ditzako horti dator, zer da bestelan Usia, eta tratamientu edo bai, tratar de Usia. Hor da, baina kontu eda Indian agertzen dela. Usali, pentsa. Eske hartzen eta euskeraz, horie usarixu eda, ez? Gauza, ez da usetan edo ondino erabiltzen da berbetan. Usuria bai. Zuri, beko, bitxo honek lehen ikusitxe da, sakona eta zabala eta honek ikusitxe da. Nahi errepetitza, zabala pilo bat, zulue bai, burue, hori ikusitxe da, eske honek bakarri dira Indiakoe, Berna, bendago zu, zorrontzan Berna goitia da, Berna pentsau bitxu zema Berna hartzen dizen. Bernie, hoxe, gorputz zati moduen. Samie, hori bizkaieraz, badaki gura betxen, Samie. Samakola eta hori, Samie. Lepue, bai? Besue, Bizkarpur, Agoa, Belaune, bai? Belari, Belar, dugu bat, Belaria, nik ez da loturi dauken Belarra eta Belaria. Amilia, hor politxe da, bitxu, lehen esan dugune Amilia ez da? Amilio, Amiltxuan, Amilia una, Indian, Amilia una, uste eta hemen badoela Amilia un bat. Amilia un guk nik esatzen dut bat, Amilia un edo entzun da betzen. Da honek ja maitzeko, holak, lehen esan dugune, bitxu, azkenengo, Goia eta Goiti, Indiako puntan. Da, ja maitxuko, zera, Tibetegaz, Tibeteko ez gitxora bera, basa edo basortxo goixen, bide, hau politxe da, bolun eta bolun, Tibeten, Tibeteko puntan, gabiz. Boluola. Errotia. Bai, errotia. Gana, lehen ikusi dugu, pilo badauz, eguola. Karie, hau elegantia da, kare da karie. Hortxe dago. Lara, lare, lasai, lasa, lure, hori ikusi dugu, mena, mendiku, mendi. Guna, hau politxe da, munia. Garbixe da, Munia. Muna kubo. Txinan, Txina, Tibeten. Hori, ez da Txina.
Orduan, hau politzen da. Bueno, hori mendixe, pasarxe, bai, hori. Pagari. Ze pentsau emoten da. Ze pentsau, Da gero, zadauz, pagari eta pagari, bixetara. Amengo moduen, ze hemen bago esaten da, bague. Bague eta pague, bixetara. B eta P, nazta hoitzen diez. Pagua, paguxian. Da zagar bai, amena sakon, baduzu azpixen. Sala. Garbi, agertzen da. Sala, lehen esan dugune. Sala kortijo edo zer moduen. Txaran. Zabala eta zelai. Horrek Tibeten. Zelaiku. Zelai. Ez da bromi gero, Zula. Zuluo. Agu, hori ez dakit, burue bai agertzen da. Buru, Buria, buruo, forma askotan. Lepue, samie, dago zulu, azkena. Dagoen lehen esan dutena, honek, bitxu, zenbat, lehen esaten egin zena, Amboto daguzue India. Amboto new eta Amboto old. Barexi eta zarra. Duranga, India. Daulako izen kurioso edo zamen. Kalamia beba Indian. Malash. Hau Malash be, ze Malash alustika oso da. Nik lagune dugu esan da, Malash. Malasha, Grecia, Finlandia. Eta beste bat. Zer hori, Malash hori zer da uste? Ez dakit zer da. Dik ezagutzen dut hausue, baina ez dakit, ez nazibili ez dakit zer. Gari Malash Etxebarria da. Bai, Malash Etxebarria, bai. Etxebarriak entzen dozu errez, eta Malash, galetzen da. Hausue da, aberstiko. Gabitxu honepe, nundik hasi. Gabitxu, mungia da oso egin da. Malgoste. Mungia eta mungi. Hau, zapola da makineko mendi bat. Bada, agertzen da, leku Zapolandia, Brasilen eta leku askotan. Hemen, bitxu, Montenegron eta Polonia. Gero, Sumai Italian, da Indian bebai Sumaia, da honek ez diz danak, ze badauket bebai, Markinekue, adibidez, Markinekue eta Bilbokue, Markinekue da aregarrixena. Markinea hartzen da, Finlandian, Norvegian, Rusian eta leku pilotan. Markina izena. Marka moduen izena. Hemen da la marka. Bai, hori betzetu baietz. Muga moduen izena. Mugia, markina. Zera, Arabakue? Bai, mugia. Suian edo. Suian, bai. Baina... Baina muga gaztelagaz. Da, bueno, gero... Ondorixuek, hor, liburu, galdera pilo bat. Nik hori idatzi bentzete indudaz, galdera pilo bat. Eta gero... Galdera bat edo dutzu. Esan nahi bat, neuk... Eta, bueno, eski ez dakit, noi elusitza ja sortzitxori xeri ez da. Baina, bueno, zoazar esan bai, desango neuke, bueno, lehenengo galderi da, horra agertzen dizen, horrek toponimo danak... Zergatia. Bai, ia euskeraz dizen edo ez dizen, ez da? Hori da lehenengo galderi. Kasualidade asko izango litzakez, ez da? Danak ez dakitik izango dizen, baina... Orduen, euskerian antzinatasune eta edadura, ez da? Hau da, denbora eta espazioa.
nostik egiten da euskeraz eta nun egin da, ezta? Hori da galdera nausixe. Ba, erantzuna nitzako nik esango neuke euskeriek bidabela molderik handizena, munduen. Asko esati da, ezta? Eta esan ez esati. Bueno, esan konkreta guarik, baina claro, Indian, galdetu eskero, hizkuntza isolatu bada, nitzako ez. Hizkuntza isolatu edala esaten da. Nitzako ez da, justo kontrakoa. Izetekotan, izango da, hizkuntza isolatuen proto-hizkuntza isolatu edolako zeo zen. Bestien azpixen dauena. Baina, atzera joan da, neandertalena. Zaharrenetarikoa. Nik ez dakit zaharrenaz sekaro, ikusten baduzuz, horrek zabala adibidez. Horrek izen danak, zabala. Eta beste toponimo... Landa, eta, bueno, urkixe eta arru eta zera. Denean. Bai, oso-osorik agertzen badiez. Hori ikusten da, hizkuntza garatute, hizkuntza einde, esaten da moduen Basarte Unibertsitate, hizkuntza einde, garatute. Ez, einde, gero galtzen jongo esan, baina esan nahi dut, han puntan. Baina nire ustean, oso zaharrak dira zergaitxik. Azkeneko hotzaldien amaieran, agertuten dira, hor hotzaldi garaian bizi ziren, hor Santutegi, Astur, Piriniarra, Perigordinoan, bestie Kaukasikoan eta bestie Asian arioak. Eta hirurak dakarre, hor etnogenesis bat hau arien artien, eta hizkuntza germanoak kexenak dakarre landa. Landa hitza. Kaukasikoaz bardin, eta guk euskaldunak itxe ondoan dekogun landa. Orduan landa hori ez dako, baina landa hori da azkeneko hotzaldia, baina zarraua. Zergaitxik, hiru Santutegi horrek total isolatuta egon ziren hotzaldian dian. Zenbat urte? 15.000 urte. Eta gero, beroketa gaz, azten diez horrek martxan, mugiuten, eta datoz, Indo-Europearrak, itxorrekaz handik datoz. Zergaitxik, anegon zara, hotzaldia handia, baina harina. Hori da, gure hipotezi. Nik ez dakit, nien kapaz datak hartzeko. Nien kapaz datak hartzeko, enaz kapaz. Hipotezi bezala. Baina, galdetu eskero, Indian, euskeraz, karo, euskeraz zer da, ez da? Baina, nitzako ez dakit noz, baina inoz egin zan, horra agertzen dizen toponimo nitzako ez da kasualidadia. Indian batzu dira bertako aspaldiko jentie, dire angoak, subkontinente indio, dire erdi baltzak, mogu esan da, oso baltzak, kasta bajukoak. Nahan sartu ziren Iranetik, Persiatik, sartu ziren, hori frogatuta dago, sartu ziren Europearrakoak, arioak sartu ziren Persiatik. Etnogenesis bat dago zen. Ez, konkista osoa. Brahmanes, brahminak, gaur egun kasta gorena direnak. Hori txau edopi horren gaine egidatzen. Agustin txau. Txau, bizizan indala berro. Ez, baina harreke, zeuk esatu zune, harrek ikusi zituen horrek antzekotasunek, euskera eta sanskrito eta... Nik entzun dut, zate baterako Marzanako lantegize han bertan, tunel, Bonbaitik kilometrotara, han kapede moten lantegiari, esaten pater, mater eta horrelakoak. Hango abadiek nagusitzen. Orduan hori da Indo-Europearra da, Brahminek, horrendeko kasta, hare sartu ziren. Eurek ekarri bene... Hori dau Indiako historian dago golan, Eure sartu ziren, han sartzeko ez dago
ataun gitxi dauzan sartzeko, ez dugune gitxi dauzan sartzeko, India. Da orduen, bertako jentie, menperatu duzute, errazgarela. Zorrak esan ziren, alioak. Oin ikusten duzu, behiko indala gitxi ikusi nuen, Indiako kale batean, nire gona askotan egin. Bai, Ikusten duzu, kale batean, alde batean bizi dire kasta horrenekoak, raminak azorretan, da dire zuri-zurizek. Abertzak, ez da beka abertzak, baina da ganera askotan begi urdinek eta horrelakoak. Da gero beste dire, ikusten duzu zudrak eta honek dalitz eta benak kasta bajukoak eta dire, bertakoak zaizen zuen baso itzela. Gero hor Tibeten Tibeten agertzen dizen toponimo be? Bueno, Tibeten be, ez dakit zertako balezo da ben, baina Hitlerren zientifikoak han ara joan ziren ikusten euren arioen gauza. Tibetera. Baina hori Indian, nireko liburu bat etxean, koparitutako Delhiko Unibertsitateko irakasle batena, Ganguli, bertako, badakizen, noiz hartu ziren, braminak, brahmanes, hartu ziren nien, eta zelan menperatu zuten beste guztizek. Da, sortu zen, kastako izate bat, kasta bezala da, ez ukutu nire itzabaz, badakizu zerratu zuen, egurre, lehen eta gaur egun. Ez ukutu ze kasta galtzen duzu. Baina orduan, zuk zelan lotzen duzu euskeragaz horrek badauken loturek, lotzen duzu zeo zelan edo? Indoeuropeagaz ez dakiz zer, baina zati bat hitz batzuk, baliteke hortik. Baina, klaro, hartzen duzu, lenguaz, dravidikaz. Bai, egualdekuek. Tamilek eta... Horrek ez dakiz zen ikusin besti. Ja, horretze, zarrenak horretxe diez, egualdekuek. Tamilek eta Tamil Nadu dago estatu bat Indian, baina nik antzekotasun gehien, leku askotan agertzen da Indian, baina gehien harritxu nagoen estatue horixa estatue izen da. Horra agertzen... Egualdien dago, ez da? Erdialdien edo, horre, zera, harrigarrixe da, horra agertzen dizen... Bigarren, bihar. Bihar, estatu bat, bihar. Hori da, Indiako leku txilona da hori dago, Delhitik Ganges jarraitzen duzu, da Digunien dago, Uttar Pradesh eta Bihar. Eta gero, adibidez hor, Burushaski hizkuntza, Burushaski hizkuntza dago India eta ze estatu da, Pakistan. Pakistanen da gehien bat, da Indian apurtxu bat. Punjabet. Bai, da, Kashmir. Punjabet dira ario. Kashmir da gehien bat. Burushaski hartzen baduzu, Burushaskik euskeragaz antzekotasune handixe daukaz. Konparatzen duzu, aditze askenien doie, erratibu dauke. Konparatzen, ez dakizen bat gauza gehiago, antzeku daukaz, eta asko ebili diez, konparetan, euskeri eta zurixe diez. Burushaski hango zerak ikustozuz eta geure antzeku ediez. Eta orduen, eske India gainera da, kontinente, subkontinente bada, ezta? Hain dauz horren beste hizkuntza eta etnia eta zera naste itzela da, ezta? Harrigarri zera, baina... Harri da, onatza hartu bizitela. Bai, nik ez dakit zelan, nik ez dakit... Otxaldean derregatxean, Norito garaia, jode. Baina, otzaldian... Otzaldian maitxuta gero, eta goldie, lepoan, piaz, amendeko goldie handik. Goldie? Bai, torxan, bai. Nik egizan, eske... Niri harrigarrexik jatena da, horren beste toponimo, euskal toponimoekin olako antzekotasuna aukitxi, ez da? Eta leku askotan. Ez da bakarrik, ezin da esan leku baten bakarrik, leku askotan agertzen diez. Eta orduan esaten duzu, baina zelan, ez da? Pariteke, garai batean, esate baterako elme garaia. Elme garaia dira,
300.000 urte neandertalak edo ziren hor darien, euraztaganien. Eta gero, aztertu behar da, nire ustez, zer jasaten da azkeneko hotzaldi handian, solutre garaian, zer pasaten da. Europan 20.000 persona, 20.000 persona, Europan 20.000 Ez baina, esatzen duzu Pirineoak, Alpesak eta Kaukasoa, bai. Iru saltute eta ari Claro, es que India hori da, salto handixe da. India da beste. Baina zer hartzen Salto handixe da, ja, Esan India. batarako kilu, ez duzu aipatu, kilu gero duzak, babesa, kilu. Ba, kilu, hauzten da, hizkuntza harietan, hizkuntza kaukasikoan, eta urteko guga, barraz kilu, bilaguze, kilu, babesa esateko. Jodez gaitxik hori, hizkuntza bakar bateko zan darien, eta gero, orde agertzen dira, asko bebranduago. Hor, nitzako, Kromañonen, egon euskal zibilizazio bat edo, ez dakik unoz, baina da galtzen joan zan. Ba, nik hola nuretzen dut, ze bestelan zelan azaldu hori, ez da? Zelan espliko bestelan? Hor kontu nahi bizu, neandertalak... Da asko esati da. Neandertalak eta kromañonak 5.000 urte leku bardinetan egon ziren. Eiza lekuak bardinek zeukan. Orduen komunikazio bat egon zen. Ba, ez que, claro, hori eze, hain urrin hori ez. Desgatuten da neandertalak. Suadezen zerrenda, zagutzen duzue? Zein? Suadezen zerrenda. Hau da, Amerikar filologo bat. Da azkenien egun edo, nahi dozu, 100 narba. Bai. Oso bitxi aldatzen direla urtietan zera. Joder, dikontu, saxiu, bizu. Saxiu. 5 minutu. Bai. Bai, atxetan. Suadez. Esate baterako, gorpuen, txok esan duzu, gorpuen izenak, ez da? Buru. Bai. Buru, gibel, ganera, dana dire ditongo, ez, bizilabikoak, Buru, begi, belarri ez, baina, bueno, hau... Eta A-I-U. Besoa, gibel, dana dire bizilabikoak. Bai, batzuk igual esango diez, zarra hauek edo beste bat ez dakirik, baina... Oso bitxi aldatu, ez direla aldatzen. Bai, hori da. Euskaraz, kaleko euskerien, entzuten baduzu egun batien, buru esateko, entzuten baduzu kabezien, ja galduta gauz. Ez ez dukatzen da baltatzen. Bai. Horrek balakigu... Edo astile duen, Bai, bueno, astile duen... Ontziola, jode da hostia, esatile ontziola. Ez dago zabarrine. Astile duen. Ez, baina eguzki edo izar, edo gauz batzuk direla finkoak urtietan zera. Ez 1.000 urtetan, 2.000 urtetan. Guri, euskera, euskal berbak. Euskal berbak. Hori hartzen duzu hor agertu zirenan Arritzarrak, San Bertan de Comínguez. Comínguez? Bai, San Bertan de Comínguez, eta hor bigorren, eta agertzen dire, hor dauz 400 arla oso. Euskarazko hitzekin. Bai. Orduan ikusten da nahiko ondo zeintzuk mantentzen dire bardin eta zeintzuk aldatu egin dire. Orduan horrek zerrenda hori da oso fine, ez bakarrik horrek esaten duelako. Da logikoa, azkenean. Da logikoa. Ibai izatie, edo buru, edo izarra, edo oinez gogartzen ondo, baina gero, laster, oso bitxi aldatu da. Horretan kapanaga da nire guztoko. Kapanagak ondo, gauza batzuk ondo zertu zitzen, zelan euskal zenak daukenak, haratzen daki ondo mosten, ez da? Gehien erabiltzen direnak. Hori, gorputze talena... Ontsola ez duk erabiltzen inor. Ontsola, astilego bihurtzea, hori normala da. Gorputze talena, adibidez, gibela, hori bai dala guria. Gibela argita garbi. Gibela, ez du daipez. Baina, zergertatu da honi euskaraz, bizkaiaz, batez ere, bilozu. Zan esaten du jentie, sabela.
sabendu, estomago. Estomago, bai. Zaten dago, estea, intestino. Estixe, bai. Estixe, Bai, intestinu. Nik erreken dago, entzuten erreinoiek. Giltzurunek, ez da? Arroba da, goza. Bai. Intestinoa, bat abestek etxetik, bertetile eta ez dakiz zer. Baina horrek dire, azkenien, dauz batzuk oso bitxi aldatzen dira. Bai, berezko dizenak. Seguru berezko dira. Bestie seguru izatea. Bai. Baina batzu die... Hori batu dezaket, ez da? Bai. Hortxe dago kontu, sekreto asko, euskeri ebera aztertu eskero, holan argitzen diez, sekretu pilo bat. Giltzea da euskerie. Bai, nik bentzeta, pentsau, zelan zenbat toponimo argitzen dizen, ez da? Zabala, hartzen duzu zabala bakarrik? Bai. Uri beste galdera bat. Batzu, asmori, bigarren liburutateko hipotesi batzu, Bai, jarraitzeko asmo edo. Hipotesi batzu. Hipotesi ez zara esan nahi dazun, nire hipotesia. Hor ondorioetan idatzi dut apur bat. Ondorioetan badaukete apur bat. Bai, baina bakizu pasatzen den, ez da onartzen, badakizu zelan ez da onartzen. Ez da onartzen, baina bueno. Bai, nik geixen bat, ontxe, nire asmoena, dene gotabin, hau Euskaldunen artean, zabaldu euskero, Euskaldunek ondo ulertzen da. Ze hau, asaltzen motzezu euskeraz ez dakixen batik. Asaldo bitzezu gibela zer dan, edo zabala zer dan, edo sekulo ez dago ikusi basarri bat zabala izenaz, edo... Metafora bat ez da ulertuko. Hori da. Gibelaren metafora bat ez da ulertuko. Emon bitzezu, amengo izena eta hango izena zelan errepikatzen dizen. Bardin. Da hortik, eta bueno, nik nahi bat apur bat jaso, jentiek egiten da. Ze, karo, esaten duzu... Ez egin kasularen, baina, hombre, nik lehen esan dutena, ez dakiko lan zelan, ez da erreza, hain da salto handixe, munduen esatie eta esaraz esatie, igual... Igo eta jaitzi eta izten dute. Bai. Esan izarduetik egon arlo akademiko barroen. Esan izela eunetik egon arlo akademiko barroen. Ez ki honek apurtu itxen da arlo akademiko, Honek apurtu itxen da molde guztiak, ez da molderik honetako. Kasurik ez. Eskerrik asko.